Aurkezten dugun liburu hau Herbert George Wells idazle inglesarena da. 1876an jaio zen eta 1956an hil. Beraz, ezagutu zituen garai mende bukaerakoa, mende aldaketa, bi mundu gerrak, oso garai esanguratsuak. Wells idazle ospetsua da batez ere etorkizuneko iragarpenengatik. Hegazkina, tankea, bide espazialak, bomba atomikoa, satelite bidezko telebista, internet, denboran bidaiatzea, alienen inbasioa, ilargirako hegaldiak. Zientzia fikzioaren gurasoetakotzat jotzen da. Bere lan ospetsuenen artean daude The Time Machine, gizon ikusezina, Mire Narratibelek 1997an bikain euskaratua, The War of the World eta The First Man in the Moon. Film asko egin dira bere nobeletan oinarrituta. Bigarren mundu gerrako hainbat gertakizun aurreikusi egin zituen. Esate baterako, gizarte zibilaren airetiko bonbardaketak. Mende hasieran idatzi zuen The War in the Air. Nobelaren 1951ko ediziorako hitzaurrean, bigarren mundu gerraia lertuta zela, hitz hauek hautatu zituen bere epitafiorako. Esan izuen ero halakook. Azkenik, azpimarratzekoa da Wellsen eragina, Nazio Batuen Erakundearen 1948ko Giza Eskubide Unibertsalen deklarazioan. Daia liburuari berari lotuta, Hormako atea eta beste ipuin batzuk, 1911an argitaratua da. Ipuinak, jakina, aurretik idatziak dira, 1984tik aurrera. 8 ipuin dira, denak ere 15 orrialde ingurukoak, 2 salbu. Luzeenak, Armagedonen amets bat, 40 orri inguru ditu. Eta laburrenak, Ilartargiaren fabula bat, 6 orrialde. Gaien aldetik ere, era guztietakoak daude. Eta Wellsen irudimenaren eta heziketa zientifikoaren erakusgarri bikaina dira. Denetan nabaritzen da, ondoko musika bezala, nabaritzen dira bere kezka sozialak, giza izaeraren gainekoak eta gizarte antolaeraz zituenak. Ipuinetan munduko punta batetik bestera eramango gaitu, itsasoez gaindi eta espazioan barrena. Guztia idazkera argi, zehatz eta aldi berean landu batekin. Wellsen 8 ipuin, haren igarkizun eta kezken erakusgarri eder bat. Harin irakurri eta gozatzeko modukoa. Bidaia on irakurle eta on degizula.